Eguno Joseba, Roman bengoanaz, baserritar ekologikue. Da hemen gauz nire hortuen, abaino herrixen geredia gauzoan. Eta gaur erakutsiko dizuet erremolatxak eta zenarioak. Bueno, bine, zanoriza biltzen gabiz. Da, bueno, zanorizi ebe urten, bueno, dana moduen, ez? Atzeratuen jasko, ze guk hemen egondan eziketiaz eta deguzen agazoak ine uraz, atzeratuen ja haube. Baina, bueno, zanorizi zelan ez dauen bier urlarrei, nahiko politxoen ja. Zanaurizak, izi urte osuen eukin aldi, ez, honek nahiko berandu handatute da, ze maietza, maiet bukaera aldien ero, baina harina haube erain aldi ez. Gero biltzeko, bueno, oin lurre nahiko bigun dauz, zelan eurizien jauen oin dela denpora gitxi, bueno, oso horrez da eskuzetateko moduen dauz, baina bestelan normalien ez sardamuduko bategaz etorten nazetaten, ze ja lurre apur bate ziketzen bada, ja, holan eskuzetateko nahiko gogorreiten da, eta gogoetu izaten da sardamuduko bategaz apu bate lurre mobidu, da errezaguetara izateko. Azan hori ekologikoe, bueno, normalien ur gitxia ukiten dabie, zaborie konzentrau hau urtetan dau, gauzak holan astiro egiten diezenien zaborie be igerretxin jaki ez, da, bueno, nire ustez oso gozue urtetan dabie. Zenariza honek behin bilduta gero juten gara Durangoko plazara normalien, ez? Zapatuero juten gara Durangoko azokara, astero, eta gero kontsumo talde bat badeku Bilbon. Azan horizak ikusiuz eta hemen albuen erremolatxak dekuz. Baten batetara ingu ikusteko zelan dauzen, ondino azten dauz. Baina, bueno, ja ikusten jako, ez? Itxi gora bera ze forma eta hartuko dauen, biribilek. Baina, bapaino gehiago daz, batzuk iguelo lan luzenki ediez, beste batzuk zapal hauek. Erremolatxak zelan erabilik izan, iguel, bueno, era askotara, ez? Batzuk jaten dabiez ensaladan, holan gordine dauzen moduen, zanorizie moduen apur bat raiaute, egozik ebe bai, zumuek egiteko bai, bueno, era askotako forma da, remolatxie jateko. Agian jentiek ez daue jakingo, baina remolatxie susterren aparte, ostuek eta honek trugutzope jan aldiez. Bueno, oso gozuek idiez, da jan aldiez, azela jaten diez moduen, gozi zatikete patata batzuekin, eta oso gozue da holan jateko, osea, aprobetxabloike dana, remolatxie. Bueno, Joseba, erakutsi dutzuet nire erremolatxa eta zanahori zoragarrizek, ia oin lortze osunzuk errezeta zoragarri bat produktu honekin. Urrengo arte eta ondo ibili.